Baloia da zure esango dugu, beste gorputz adar bat da zuretzat baloia, ez da? Guztiz. Telebistan ikusten dena, horzuke baloiarekin eta egiten duzuna, benetan ala da edo esan egia? Ez da dena. Lehenengo denboraldian ez da inbeste, bigarrenean bai, ni naiz. Lehenengo denboraldian ez? Ez nekin inbeste eta bigarrenako ja denbora geukin nun ikasteko. Ni naiz futbolaria. Etzea futbolaria? Sentitzen dut. Orduan kastinekoak nun egon, ni futbolaria. Zure zai. Ni futbolaria, igual Zarregi. Bueno, baina, ikasi duzu pixat bidean, eta lehen bizikotik bigarrenera horregon da aldaketa. Ze ondo. Ja, gai zara, zenbat ukitu emateko, baloiari. Vale, badez bada. Urrengara gotzeko. Bi denboraldi ikusi ditugu dagoeneko. Hirugarrengo bat ere ari dira egiten. Ari dira, bai. Izango da? Izango da. Zu ere izango zara? Hori ja ezin dut. Ez dakigu. Oso dramatiko bukatzen da. Badakigu nola bukatu zen aurrekoa, beraz, misterio honekin? Misterioarekin. Ba, misterioa barruak. Misterioa, gora bihotza. Venga, zuen parantza. Lasai. Arjaki. Pasa, zua. Iker eta honintzaren aldamen. Gainera, Iker, behira. Iker! Lankideak, kolegak, adiskideak, launa dira. Iker da irakutsi dizuna, ez da? Oida. Vale. Iker da entrenatzailea. Irabazi arte. Nolakoa da zua? Zua, zesan gutxonik, bizkorra, oso bizkorra. Bai, beha dantzaria da, aktore izatez gain, abestu zoragarri abesten du. Baita ere, eta gero bizkorra, nik uste nun grabatzen hasi ginean eta beha urduri xamartzean, hasira itan, eta lasai, egon geldiko, bai, bietakon bate faiatze bat gendu, trukillo txikiak, ez, grabatzen nahi gehala, egon geldik, ez segi hasira, hortxe berriz benga, jo, ja kontatzen nintzen ja beak manejatzen zula dena. Bai, jazta, bai, seion jarri izan. Eta zua, nola da galartza? Pues pasada bat, ikasiek kriston pila bera handik, eta beti oso gustora, kriston parra botatze ditut, eta beak badakio, Eta grabatzean, eta ez grabatzean, begira da batekin ja, eta bale, inxiluko nahi. Ondo gustora. Bai, oso ondo lertzera. Telebistan eta zure lehenabiziko esperientzia potentea izan dela bentsat. Bai. Ospearena eta zer modu zara mazuz? Bueno, oan ja hobeto, baina hasiera nahiko gaizkera manun. Bai, ez gara beste munduko ezer, baina ni nahiko lotxatia naiz, hortik kanpos, dantza eta aktore mundua gustatzen zait, baina gero sua bezala lotxatia naiz. Eta ez zait asko gustatzen, oso expuesta gotea. Bapatean izan zen zerotik, bomba. Zerotik, bapatean zer gertatu zen, edo zer pasatzita izun? Kaletik jendeak ezagutzea, edo zein tokitan, gainean ni berdin-berdinago, beste batzuk, aldatze dute, edo... Baina ninean horret, ala, iguala da, haren, eta jarraitzea, argazkiak denbora guztian, edo oso kontrolatuagotea denbora guztian, zeiten duzun, eta... Baina garen jara, jazta, hobeto. Izateatako asko eskatzen zizkidaten, eta dizkidate, urte betetze... Bideoak. Bideoak. Haren da bere pertsonaia ez da, eskatuko zenioke bideo bat, nola? Ez, esan bakizu beste personaire kosta ite zehela gauza egiten, eta importa espazzaia zure umiai neon egingo bideo bat. Eta entrenatzaileak zorion dut. Bixera jantzi eta pila bideo inditut bere partez. Banatu lana. Eta pertsonaiak nahi gehala, zer da gehien gustatzen zaizuna zure pertsonaiatik? Edo zure antzekoa dana? Baina esan antzekotasun deixente ditut, gero beste gauzatzuk bat ere, baina ez dakit, indarra handia dula, eta... Bizkorra dela? Bai. Galartzak esan du bezala? Nahiko bizkorra da, eta badaki egoten, asko. Eta zertan ez dagoazu? Kontrolatzen, dana lasaion, eta aurrera jarraitzen badakila, ez dala estankatzen hor. Zertan etzara bat ere, haren ere antzekoa? Futbolea. Bagian, futbol zena hori kristona daukala eta ezin dela futbol gabe bizi, baina nik hori igual dantzarekin daukat, beste modu batera, baina... A ber, lehen esan deu sorpresa, hemen galdera sorpresa bat zuretzako, zua. Bueno, zua, cariño, bere galderia. A ber zein dan rodazian gurekin eukidozun momentu ipolitzena. Hori da zure bikotea nahi. Hoi da. Bai, ara ez ditez errezan, garron ez berakin grabatzen. Ez errez. Ez, politena. Zakin, nik uste hoberen pasatzen da zela jende pila gonden eszenak.
Ze azkenan askotan ditut bakarrik, edo, bueno, pertsonatekin, baina denak egondenean kriston parra gotatze ditut. Nik uste. Giro politia sortzen. Bai, ze azkenan lagunekin zaudere oso harreman polita daukagu denok, eta nik uste estena hola danak bateak gelan genitun zigor gelan asko. Lehenengo moraldian eta kriston parra gotatzen genitun. Nik uste dut seinale hona izaten dela, askotan, zuzendariak eta asarretu iten dira. Baina hona da, zuzendaria asarretzea. Horrek esan nahi duna da, giro hona da, beraien artean, feelina da hola, eta dena aldarte honian dijo, ala, eta bueno, hemen hori gertatzen zaigu. Bai ez? Regidore askotan asarratzen zaigu. Zergatik goten? Kasek ez diolako itema parrez Bai, ondo pasa. Aktorea bai telebistan, dantzan ere agitzen zara. Bai. Kai dantza konpainian. Bai, hori da. Nik esaten dut pixkat alderantziz, dantzaria bai, aktore ere. Bale, Osa, ordenean, Bai, dantzaria. zuen barantza lehena bizi, zer da, aurrena? Dantzaria. Dantzaria. Bai. Gero? Gero aktorea. Aktorea. Gero, gustatzen zaita bestea, eta gauza pilaita. Gero abeslaria. Ez, abeslaria ez. Bale, abestea gustatzen zaizu. Hori da, bai. Baina dantza jarri duzu oso goian. Bai. Txikitatik jakin duzuzuk dantzari izan nahi zenuela edo? Ez, baina, bueno, 5 urtetatik iten de dantza, eta denetarekin dut bizitza guztian, eta asko maten didan gauza bada. Eta beharrezkoa daukadana, orduan, hori. Korrikako bideoklipari bai, Bai. Hori ere zuek egin zenutelako. Kao, imaginatzen dut, adibidez kukairekin, ez dakit, udan bai gaude? Biran eta hariko zaretela, emanaldiak ematen. Bai, bueno, segun, bakoitzak gero, udaran pixkak gelditu itegea gehiago, eta nik baditut beste lan batzuk, igual aktoretik jotzen gehiago udan, eta urtean zehar bai egiten ditut, hori emanaldiak, egunero saiatzea juten naiz, eta pixkat break, udan, baina gero urrian bueltatze geha, eta banoa Kanarietara, eta gero 10 egun Japonera goaz. Hola, beitu, low cost, Japonera, low cost. Baina lanera. Bai, lanera. Bale.